Egun honen irakurle, zelan zaude, nio naiz eta gaur Karlotaren egunkari moreari buruz hitz egingo dizuet. Bartzelonako aden Gemaliendezek 186 orrialdeko liburu hau idatzi zuen 2001. Urtean, baina urte batzuk geroago berri idatzita izan zen. Jon, eta zei buruz doa liburu hau? Guztia Karlotaren urtebetetxe egunean hasten da Beramonak egunkari boren bat oparitzen dionean. Hemendik aurrera Karlotak gertara guztiak betorreko morekin ikusiko ditu, dobeto esan da ikuspegi feminista batetik. Hainbat gertara aztertzen ditu, hainbat iragarketatik edo bere aitak esan dauken hainbat esaldietra. Baita hainbat gai jorratu ere, adibidez gaur egun hainbat herrialdetan gertatzen ari den emakumezkoen mutilazioa dena. Aizu, eta zein da zure iritzia liburu honen inguruan? Asko gustatu zait. Baina, zerbait ere dago esan, ez dakit horrela konbentzituko diezun liburua irakurtzeko. Ondo da, liburua irakurtzea gomendatzen dizuet, emakumezkoei nahiz gizonezkoei adin guztientzako egokia delako eta azkenean gure gizartea oraindik zein matxista den ikusteko balio izango digulako. Hau izan da guztia, espero dugu gustatu izana, badakizue irakurtzea beti planu bat izango dela eta urrengora arte.